Egunon guztioi, hasiera emango diogu gaurko osoko bilkurarekin. Lehenengo puntua, 2025ko otsailaren 25ko bilkuraren zirriborro akta onartzea hala badagokio. Aprobación del acta borrador de la sesión celebrada el día 25 de febrero del 2025. Hau batez onartzen da orduan. Bigarren puntua, alkatetza ebazpenen berri ematea. Dar cuenta de las resoluciones de alcaldía. Hirugarren puntua, 2024ko abenduaren 31an egindako udal kontaketa aktak onartzea, hala badagokio. Aprobación si procede del acta de arqueo municipal a 31 de diciembre de 2024. Hau batez ere onartzen da. 2024ko abenduaren 31ko udal aurrekontuaren gauzatze egoera onartzea, hala badagokio. Aprobación si procede del estado de ejecución del presupuesto municipal a 31 de diciembre de 2024. Hau batez onartzen da. 2024ko ekitaldiko udal aurrekontuaren lauhileko berankortasun txostena onartzea hala badagokio. Aprobación si procede del informe de morosidad del cuarto trimestre del presupuesto municipal del ejercicio 2024. Hau batez onartzen da. Seigarren puntua, 2025ko aurrekontuaren 2025 urterako diru laguntzen plan estrategikoa onartzea, hala badagokio. Aprobación si procede del plan estratégico de subvenciones para el año 2025. Hau batez onartzen da. Zazpigarren puntua, Landako kaleko lehenengo zenbakiko bosgarren solairuan dagoen higiezinaren kalifikazio juridikoaren aldaketa onartzea hala badagokio. Aprobación si procede de la modificación de la calificación jurídica del inmueble situado en la calle Landako número 1, quinto C. Hau batez onartzen da. Zortzigarren puntuan, Bizkaiko udalak Bizkaiko Foru Aldundiaren udalkutxa funtsaren eta gizarte zerbitzuen foru funtsaren bidez finantzateari buruz EH Bildu udal taldeak aurkeztutako mozioa onartzea hala badagokio. Aprobación si procede de la moción presentada por el Grupo Municipal de EH Bildu sobre la financiación de los ayuntamientos de Bizkaia a través del Fondo Udalkutxa de la Diputación Foral de Bizkaia y del Fondo Foral de Servicios Sociales. Maider, ezakitxo zer nahi duzuen. Nuke mozioan sartu duguna, ez dakizut. Bai, adenti bai. Bueno, principios gure boska ezeskoa izango da, eta, bueno, oin azalduko dut zergaitik. Bueno, gai honetan bada organo bat, udal finantzaketarako batzorde mistoa, Bizkaiko udalerriek, eudelen bitartez, edo udelek ordezkatuta, eta Bizkaiko Foru Aldundiak osatzen dutena. Batzorde horren sedea da Tokio Gasuni buruzko foro arauan araututako udal finantzaketa eguneratzea. Udalerrien beharrei eta eskaerei erantzuteko, eta horretarako plangintza bat zehaztuta dauka. Gauzatzen ari dena, helburu hori lortzeko bidean aurrera egiteko. Hori da, beraz, Bizkaiko udalerrien finantzaketari buruzko edozein gai jorratzeko eratutako foroa. Eta bertan, udal esparruan sentsibilitate politiko guztiak ordezkatuta daude, baita EH Bildu ere. Mozio hau beraz ulertezina da EH Bildu, edo guri bentsatu ulertezina iruditzen zaigu, EH Bilduk errealitate hori ezagutzen duelako eta gainera errealitate horretan parte hartzen ari delako. Beste aldetik, EH Bilduk Bizkaiko lurralde historikoko eta Euskal Autonomia Erkidegoko gainerako lurraldeetako zerga sistema reformatzeko prozesuan parte hartzeko aukera izan du. Hala ere, osoko zuzenketa bat aurkeztu du, negoziatzen ibili da, baina azkenean osoko zuzenketa bat aurkeztu du, erreforma horretan hobekuntzak sartzeari uko eginez. Aurrekoaz gain, mozioak Bizkaiko udalerrien udal finantzaketaren osatu gabeko argazkia helarazten du. Udalkutxaz eta gizarte zerbitzuen udal finantzaketarako foru funtsaz gain, bi funtsak batuta zer gaitun duen ehuneko 39,76, gizarte kutxa funtsarekin autonomia arretarako eta mendetasunari arreta eskaintzeko sistematik eratorritako baliabideekin eta zerga berezietan parte hartzearekin osatzen dena. Beraz,
aipatutako 19,76 baino gehiago da. Izan ere, 2025ean 40%tik gorakoa da. Hori guztia Bizkaiko Foru Aldunditik zein Eusko Jaurlaritzatik etorritako diru laguntza kontutan hartu barik. Ze urtero badauzkagu, bai Eusko Jaurlaritzatik, bai Bizkaiko Foru Aldunditik jasotzen ditugu diru laguntza. Eta normalean diru nahiko izaten da. Eta horren adibide, adibide hurbil badaukagu. Dela 2023an, 500.000 euro jaso genituen Bizkaiko Foru Aldunditik igerelikoko obrak egiten. Eta gero aparte ere beste batzuk izan genituen. Gainera, 2024ko urteko likidazioak likidazio negatiboaren itzulketaren zati bat konpentsatu da udal finantzaketako funtsak 27,9 milioi eurotan handitu direlako 2025erako. 2024an zedatutakoaren aldean eta lehen aipatutako zerga berezitatik eratorritako 10,7 milioiengatik. Pero además de todo esto, en la moción pedís que se dé un mayor porcentaje de lo recaudado a los ayuntamientos. Pues bueno, los concejales y concejalas que estamos en esta corporación, lógicamente, tiene que ser nuestra prioridad y creo que lo es. En nuestro caso lo tenemos clarísimo, el de defender los intereses municipales, pero hay que tener claro que si nos dan un mayor porcentaje a nosotros es para quitárselo al gobierno vasco y a las diputaciones, porque el porcentaje es el que es, siempre es el 100%. Y esas instituciones tienen competencias tan importantes como la educación, la sanidad, la Ertzaintza, la dependencia, la discapacidad, los cuidados, las carreteras, las infraestructuras y un largo etcétera. Y digo esto porque estoy seguro que si esto ocurriera, EH Bildu sería la primera que vendría con otra moción pidiendo que se destine más recursos para esas competencias que el Gobierno vasco y Diputación gestionan. Y por otra parte, en la moción decís que la menor recaudación requiere de una reflexión sobre el sistema tributario de Vizcaya. Bueno, por un lado estamos hablando de que se va a reformar dicho sistema, ya que ya hay un acuerdo, pero esa reforma no se hace porque la liquidación de 2024 haya sido negativa, sino que hay que hacer frente a nuevos retos, que puede ser la emancipación de los jóvenes, la descarbonización, las ayudas a los autónomos, a las personas autónomas, para las familias, etc. Por lo tanto, no se hace una reforma fiscal con todo lo que ello implica por el simple hecho de que haya un único año en el que la liquidación haya sido negativa. De hecho, en este tema se viene trabajando desde hace tiempo. Y por otro lado, llevamos años de un escenario récord de recaudación. En 2024 la liquidación del foro de Alcutxe ha sido negativa, pero creo que todos y todas sabemos que ha sido negativa por la devolución que ha habido que hacer a los mutualistas anteriores a 1979, y todo ese dinero que para dar cumplimiento a una sentencia judicial se ha devuelto, si no me equivoco, en un único año que ha sido el 2024. De ahí la liquidación negativa. Si la misma, por tanto, la liquidación hubiera sido positiva, lo decís en vuestra moción. Los ayuntamientos hemos tenido que devolver 57,7 millones de euros. Pues bien, la Diputación ha tenido que devolver en 2024 no menos de 200 millones de euros. Por las citadas devoluciones a los mutualistas. Y salvo en 2024, por lo que acabo de decir, para dar cumplimiento a esa sentencia, creo que llevamos un escenario, no lo he mirado, pero probablemente serán 10 años consecutivos de liquidaciones positivas y creo, no sé si en todas ellas, pero al menos en la mayoría sí de récord de recaudación. Y en estos años EH Bildu no ha dicho nada. Es decir, 10 años seguidos de subidas, 10 años subidos de recaudación, no insisto, por lo menos en la mayoría de ellos, y no habéis dicho nada. Un año que hay liquidación negativa debido, insisto, a la devolución a los mutualistas que vienen del año 79, pues ahora resulta que hay que cambiar el sistema. Bueno, y por último decir que en este año, si no me equivoco, en lo que llevamos de 2025, que es verdad que llevamos poco, pero creo que volvemos a estar en un escenario de récord de recaudación. Por lo tanto, pues por los argumentos que he citado, nuestro voto va a ser contrario a la moción. Argudio batzu ditugu. Aurrean hau dugu esateko. Udalak autonomoak dira eta ez daude aldundia edo eta eudelen menpe.
Eudelen parte hartzeak ez du esan nahi bertan esaten edo adosten den guztiarekin ados gaudenik. Gainera, eudelen gutxiengoan gaude, beraz bertan zerbait onartzeko EJPNV-ren borondateren menpe dago. Hori horrela, ezin dugu onartu udalek duten autonomia printzipioan oinarrituta bestelako erakundeek udal jarduera mugatzea, eta udalek beraien eskumenen barruan hartzen dituzten erabakiak zalantzan jartzea. Bestalde, EJPNV, PSOEk eta Podemosek planteatzen duten berrikuspen fiskalak udalen finantzazioan eragin zuzena izango du. Aldundiak berak aitortu eta erabilitako datuen arabera, tributuetatik eratorriko den diru bilketa txikitu egingo delako. Horrek udalei bideratuko zaien diru kantitatea gutxitzea ekarriz. Beraz, ez dugu bidezko ikusten EH Bilduren lepo gainean jartzea, esanez, egingo den berrikuspen fiskalean baduela zer esana, eta hor hartu behar direla hartu beharreko erabakiak udal finantzazioan eragina izango dutelako. Argi adierazi behar dugu, ez gatozela bat beraien proposamenarekin, eta udalek diru gutxiago izateren erantzule zuzenak ez gara gu EJPNV, PSOE eta Podemos direla kasu honetan. Eta amarrua da esatea, udalek udalkutzatik haratago diru kopuru gehiago jasotzen dutela. Diru partida horiek finalistak dira, eta eskumen eta proiektu zehatzetarako erabiltzen dira. Gure mozioan eskatzen dena da udalkutzako finantzazioa handitzea. Bestelako diru sarrera batzuk finantzazioa ez handitzea arrazoitzeko erabiltzea eztabaida desbideratzea delako. Udal tributuak udal eskumenekoak dira, ez aldundiarenak. Beraz, hauen diru sarrerak ez dira aldundiarenak eta aldundiak ez da inor esateko diru gehiago dutela udalek horregatik. Udalen finantza zaintza ahalmena aldundiarena da, baina udal tributuak udalarenak. 2008ko diru sarrera handitze posibleak erabiltzea, 2008ko diru sarrera jaisteak justifikatzeko ez da zuzena gure ustez. Horren bidez, 2008ko konpentsazioak dakarrelako 2008erako diru gutxiago izatea. Hau da, 2008an udalek dirurik ez bazuten itzuli beharko, 2025an ere diru gehiago izango lukete, eta ez gutxiago, konpentsazio horri esker. Bueno, azkar irakurri duzu eta aldu dana erantzun egingo dut. Guk ez dugu zalantzan jartzen EH Bildu daukan eskubidea mozioak aurkezteko eta, baina egia dena da, badaudela organo batzuk, non gauza hauek erabakitzen diren. Eta ere, martxan jarri dela prozesu bat, non EH Bildu osoko zuzenketa bat aurkeztu du. Horrek zer esan nahi du? Ez duela emendakinak aurkeztu, behintzat gauza batzuk hobetzeko. Osea, dan aldatu nahi du, edo ez dago ados bere osotasunean, eta orduan uko egiten dio, zehozer aldatxari edo kolektibo batzuentzat aldaketak sartzeari. Diru bilketa jaitsi egingo da, esaten duzu. Bueno, ez dakit jaitsiko den. Alderdi politikoren batek egin publikoa ez dela jaitsiko. Hala ere, horrek badauka beste alde bat, eta zer da, hobekuntzak sartu dituztela, autonomoentzat, familientzat, deskarbonizaziorako lehen esan dudan moduan, gazteak emantzipatzeko, alokairuaren asuntoa hobetzeko, eta dana dalako. Eta diru laguntzak jasotzen ditugu Eusko Jaurlaritzatik eta Bizkaiko Foru Aldunditik, eta hori errealitatea da. Eta hori errealitatea da, baina zuek esaten duzue finantzazioa bakarrik udalkutzatik datorrela eta gizarte kutsako funtsatik eta hori ez da egia. Urtero badauzkagu diru sarrerak Eusko Jaurlaritzatik eta Bizkaiko Foru Aldunditik. Eta hori isladatzen da gure aurrekontua. Esaten duguna da, justo diru laguntzaiek zuk esaten dituzunak doazela gauza zehatzetarako. Hau da, diru laguntzak dira gauza zehatzak egiteko. Ez da bestelako gauza zabalik egiteko, esan dut. Bueno, baina diru laguntzak gauza zehatzak egiteko, baina beharrezkoak diren gauza. Aurten jarriko ditu kotxeletioak kargatzeko kargadorea. Horretarako izango da diru laguntzak, baina egin beharreko gauza bat da.
diru laguntza jasotzen ditugu Eusko Jaurlaritzatik eskolan obrak egiteko, finalista da, baina beharrezkoak diren gauzak egiteko da, eta horrek laguntzen du hori guztia egiten. Adibidez, obrak egin behar ditugu eskolan egin behar direnean, diru laguntzaz badu jasotzen Eusko Jaurlaritzatik, asko zailagoa da egitea obra hori. Baina horrek lagundu egiten du eta isladatu egiten da gure aurrekontuan izan duan moduan. Eta berriro esaten dut, lehen esan dudan, importantea da, gu udal baten gaude eta gu udala defenditu behar dugu eta egiten dugu. Baina konsiente izan behar gara, guri portzentai handia edo bataz beste gehiago ematen badigute, Eusko Jaurlaritzari eta Foru Aldundiari kentzeko izan behar dela. Bestela ez dago beste modurik. Eta azaldu dut eta ez dut gehiago sakonduko horretan. Besterik? Bale. Pasatzen gara, eseskoa orduan, oskatzen dugu, zuek baiezkoa, ezta? Bale, eta hurrengo puntua, 9. informazio batzordeen landututako gaien berri ematea. Dar cuenta de asuntos tratados en las comisiones informativas. Hemen gauza desberdinak ikusi dituzue, 2024 ekitaldiko udal aurrekontuaren likidazioaren berri ematea, dar cuenta de la liquidación, se dio cuenta de la liquidación del presupuesto del 2024, lehenengo kreditu aldaketaren berri ere eman zen, se dio cuenta de la modificación de créditos número 1, la incorporación de créditos, berdintasun arloak antolatutako ekimenen berri ematean ere, foro sociosanitario, se dio cuenta de las acciones programadas por el área de igualdad, en concreto el foro sociosanitario, Nerbioi Ibaizabal mankomunitateko iraunkortasun batzordean 2025ko otsailaren 27ko bilaren aktaren berri eman zen, se dio cuenta del acta de la reunión del Comité de Sostenibilidad de la Mancomunidad Nerbioi Ibaizabal del 27 de febrero de 2025, obra txikien lizentzi buruzko alkatetza ebazpenen berri eman zen, se dio cuenta también de las resoluciones de alcaldía de las licencias de obras menores, Ugau Kirolak ABEek udal kirol instalazioan kudeaketari buruz hilero egiten duen txostenaren berri eman zen, se dio cuenta del informe mensual elaborado por la UTE Ugau Kirola referente a la gestión de las instalaciones deportivas del Jaro, se dio cuenta también de las actividades organizadas por el área de cultura, Euskal Astea, 2025, y el cuarto certamen de gastronomía y cocina. Kultura arloak entolatutako jardueren berri eman zen, aurtengo Euskal Astea eta laugarren gastronomi eta sukaldaritza tailerra. Gizarte ekintza arloan 2025ko otsailean izapidetutako espedienten berri eman zen, y se dio cuenta de los expedientes tramitados en el área de acción social en el mes de marzo de 2025. Eta azkenengo puntua, erregu eta galderak, nire aldetik ere ez dakat ezer esateko, beraz bukatu txat ematen dugu gaurko osoko bilkura. Eskerrik asko.